Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Baroi igokaria, txirasue egalaria deitzen.
Ekainaren 15ean, 1787an, 12 urterekin arte batera igo, eta zuhaitzetan bizi izan zen, sekula jetxi gabe. Behin bakarrik jetxi zen, orain bat handi pasatu eta orainaren adarrak zuhaitzarenak iruditu, eta orainaren gainean, hainbat, metro egin eta gero atzera ere zuhaitzetara igo zen. Arturo Campionek ere urrutira joan gabe, itzantzuko kolakariarena kontatu zigun, gartxot, uraren mendik askoan, atxilo, irakien alkorretan. Ederra, ikina. Usoei, apurrak eta kantuak eskaintzen zizkian. Hasieran, akaberan usoek bapoan eramaten zizkioten, aleak eta aura. Alasia bizirik, topatu zuten, bilik espero zutena. Julia Butterfly, haze emakumea, bi asterako igozten Kaliforniako sekuia batera, bi asterako, eta bi urte pasatxo egitzen gainean, Luna sekuinaren gainean. Zuaitza gara, erroak, dozkagu, egoak nahi ganituzke. Jakometiren ibiltaria datorki dugora, oinak errotuak ditu baina besoak, dilintan dozkan besoak, egalak ditu. Edo Francisco Javier idazuki poetan esakarra. Seguronik irakurria duzue, bantzunean idazue. Baina hinta, ederra memorian egon egitea. Los hombres intermitentes liburuan kontatzen du bere anaiaren heriotza. Jaiotzetakoan, hilbaizitzaio. Eta aitak etxe ondoko piku onduan zulo bat egin, amonak zapatak utxa batean sartu, aur jaio larriaren gorkua, eta nilo biratu zuten. Francisco Javier Irazoki irail parte hortan piku ondo horretara egotzen zen. Pikuak banan-banan hartzen zituen, azala kentzen zien zerrenda laburretan, haiek irentxi, baina batez ere, haragia jan eta gero, pipitak iruditzen zitzaizkion, piku ondoak izerdiaren bitartez. Anaiak ekartzen zizkiola, bere hitzak, bere hitzak. Anaiarekin irailean hitz egiten zuen, pikuen pipiten bitartez. Zuhaitza gara, egan egin nahi genukeen zuhaitzak. Goitik ikuspegia aldatu egiten baita, arazoa txikitu erlatibizatu egiten baitira, behar bada hortik, datorke, mendietarako joera. Baina egan egin nahi genukeen, egan egin nahi genukeen zuhaitzak baikara, gizta zuhaitzak, garbitxeak. Badu egan egiteak, botere bat zuhaitz gainean egoteak ez duena, mendipunta batean egoteak ez duena. Amparo Fil, Antoine de Saint-Exupéryren lagunak kontatzen du, Buenos Airesen, idazileak ezagutu zuela bera, jai batean, koktel batean, bere alda maite mindu zela arekin, eta kosta da kosta saiatu zen egaldi bat egin zizaten, eta egin zuten. Baina zeru agarien gorenean zebiltzala, motorra itzali, Rio de la Platara amiltzen hasi eta Consuelo Onzini esan zelan. Nirekin ezkondo nahi duzu? Nola ezkondo nahi ez? Nuso eman hori gazu, nuso eman bat izan zion eta bai ezkondo bat izan zion. Errezkero, Consuelo Onzini, Antoine de Saint-Exupéryren arrosa irekatu zen. Arrosa arrantza duna, bere kontatzen duen ez. Egan egiteak benturra ere egiten du, zoker ez dena gaupako aristirik irakurri nion. Errazilean lehen da biziko aireplanoa ikusi zutenean, nekazari pentsatu zuten, besoak zabalik zerutik odei hartetik zetorren ura, jaikoaz dela. Eta munduaren akabera etxe zitzaiela eta beldurrak hilik jozuten etxeetara eta ezkotatu ziren mandioan, sotoetan, kutsetan, eta egon ziren beldurrak hilik ariketan. Jainkoa etorri arte, baina jainkoa etorri ez. Eta politikoliki ateratzen hasi ziren, eta ez da torba, munduaren akabera eta ez da torba. Alaxe jabetu ziren jainkoa ez baina lehen da biziko egaztina pasatu zela errezin gainetik.
1875ean, Eusien Godar, piloto, adituak, ezagunak, globo, aerostatikoan, gidari. Baiona da, inguratu zen eta bost bidaiari eskatu zituen Saturno globoan, elkarrekin bidaiatu zitezen. Baionan, inortxo berezen dere izena eman, bidaia arriskutxo egiteko. Miresmena, engidia, eragiten du hegaldiak. Horregatik, dira ezagunak zuberoan basa daileak. Arranoaren, kabiraiaren, belatzaren, egarra imitatzen dutenak. Eman egin egin duken zuritza gara dago. Ongi etorri, mila esker. Eta bat gehiago, Joki, zuetako bakoitzari ona etortzeagatik, plazerra hon partekatzeagatik, Eio, eta Eurion urteko txeloa. Maili, berela egaldatuko zaigu, plazerra handia da zuekin, konpainia noblean eta kokapen honetan egotea egaldi ondo. Eta 12 urte eder igaro zituen bertan, berak dioenez.
Hala ere euskaldunak ekintzetarako egokiagoak ikusi zituen pentsamenturako baino. Mariniel, ikazkin, ez dari, intelektualak, fontenet, haiek, gutxi ziren eta zirenak, bereiz gizonak. Hala ere Wester, apaiz anglikanoa egin zuen lagun eta arekin ikuina bildu zituen folklorea, historia, linguistika. Polemista, liskarrak izan zituen, azkurekin, azkuntzea, ditzen zionak egiteleri, Sari Maranarekin, Bonaparte printzearekin, Bonapartek errokizuen Julian Batson, ez baitzuen sinisten. Ez baitzuen sinisten euskara jainkoak sortu da zuela. Arturo Campionek ere ez. Eta narrazioen esbaskasen horregatik zigortu zuen gartxot. Latinez, ez kantatzeagatik. Nostalgikoak iruditzen nintzaizkian. Idealistak. Itxuak koloreak aztertu izateko. Arturo Campionek zion. Por la riqueza de sus formas verbales, la diafanidad y la lógica de su gramática, a todas las lenguas europeas la ventaja. Arren coloque, Mansonek. Darwinista amorratua. Baina Arturo Campion bezalako asko ziren, eta geroago etorri zen Pierlotti, Ramuncho. Euskera zientifikoki maite zen, hotz. Baina ez zuen errarik, ez zuen borrotu. Okzitanera ere desagertzea nahi zuen. Zientziarako, etorkizunerako, frantsesa. Heterodoxoa esan bezala, linguista baino gehiago, hiztun, hizkuntzen. Aztertzaile, Michelinaren esanetan, bibliografoa printzea. Edozein modutan, rara abis bat. Eta alasi zen, rara abis bat zientzia eta artean elkarteko buru. Eta baiona New York ez baitzuen izenik ema, Saturno globoan, egaldatzeko. Bera, gonbidatu zuten, eta norbaitek giltzapetu egin zuen etxean, globo hartan igo ez edin. Beldurrak beldur, Saturno globoa, 1875-ko, martxoaren 29-an, egaldatu zen. Hala, irakorri nuen, Jose Miguel Bidaberri. Eta hala, irakorri nuen, arrakaz, Julian Bansonen txostenean. Bidaia eta bero, elkarteko kidentzat, idatzea zuena. Thank you.